Ekainaren 14an Gasteizko haur eta nerabeentzako 3. udal plana onartu zuen gobernu batzarrak. Plana aurkezteko egitarau berezia antolatu zen ekainaren 24an. Hasteko Euskal Herriko Unibertsitateko bi aditu izan genituen, Enrique Arrantz eta Flor Barreto. Askatasunean esteko modua saritu zitzaizkigun. Horrez gain, Mar Romerak azaldu zigun aur edo nerabe batekin lan egiten denean, beharrezkoa dela profesionalen arteko elkarlana, adingabea ez nahazteko. Ondoren kafe baten bueltan, atsedenaldia egin zen hizketan aritzeko eta elkar ezagutzeko. Gizarte politiken zinegotziak, Raimundo Ruiz de Escuderok bideo bat orkestu zuen 3. ANUP plana nola sortu dena azaltzeko, eta eskerrak eman zizkien prozesuan parte hartu duten pertsonei. Susana García, plana koordinatzen duen haurtzaro eta zenitarte zerbitzuko burua, solastean aritu zen Astikarreko Elena Ramirezekin, lagundu egin baitzuen 3. ANUP planaren helburu eta ekintzen lanketan. Tomillo Fundazioak azaldu zigun nola neurtu duten 3 urtez Gasteizko udalak aurrentzat duen aurrekontua, eta nola urtez urte handiagotu egin den. Amaitzeko, Lakua Dantza Akademiako bidantzarik emanaldia eskaini zuten Zaindu Zaitez izenekoa. Eskerrik asko plana egiteko prozesuan parte hartu duzuen guztioi, baita jardunaldira etorri zineten guztioi ere.